Claudio Galeno. Galeno Pergamon jaio zen. Gaur egungo Turkiako Pergaman. Arkitekto aberats baten semea izan zen. Nekazaritza, arkitektura, astronomia, astrologia eta filosofia zituen gustoko, baina medikuntzan jardun zuen gehienbat. Smirren gaur egungo Turkiako Smirren, Korinton eta Alexandrian ikasi zuen. Askerus jainkoaren tenpluan zaintzaile terapeutez ibili zen. Halaber, gladiadoreak osatuz traumatologia arloa esperientzia handia hartu zuen. Garai hartan ere berri lausoak operatzen jardun zuen. Animalien bibisekzioa bidez giltzurrin eta bizkarrezur mumia aztertu zituen. Jaiotza 1950 urtean. Heriotza 200 urtean. Lanbidea militar. Gurasoak Aeolius eta Nikon. Bitxikeriak liburu ugari idatzi zituen. Hipokratesi egindako iruzkinak